Alde guztiek, bai erakundeok eta baita realak berak, disenteko alegina egin dugu, eta horri esker azkenean merezi dugun estadioa egingo dugu, eta realak ere nola ez ere beak behar duen tamainako estadioa izango du. Aforoa handitzeaz gain, pistak kenduko dira eta armailak ere gerturatu egingo dira. Aspaldiko eskaera da, dakizuen bezala, zalek jokalariengatik askoz ere gertuago egon ahal izango dute, eta baita aurkalarien gainean ere egoteko aukera egongo da. Giroa, nabarmen hobetuko du horrek, eta esan dezakegu benetako futbol zelaia izango dela anoetan azkenean Gipuzkoar guztiontzat.